Abiatu da Fermin Muguruzaren mundu bira bart Biarritzen sekulako kontzertu eta bestarekin. Arratsalde hone ikusentzuleok luze eta zabal izaren dugu gure saioan gaur Fermin Muguruza, beraz ez galdu eta aktualitatea ere bai. Aldalkarteak Ogans telefonia enpresak Baionan duen egoitza bat okupatu du, desgaitasun bisuala duen 72 urteko emakume batekin modu desleialean jokatzeagatik. Eta beste protesta ekintza bat. Gaur goizean Koordinazion Rural sindikatuko hainbat kide Baionako merkataritza ganberan izan dira bertako buruekin hitz egiteko. Joan den asteko ekintza ikusgarria dela eta jomugaz tronpatu izan aleporatu baitzien bertako buruak. Asteragoaz. Alda elkarteak Ogans telefonia konpainiak Baionan duen egoitza bat okupatu du barda arratsaldeko 3 bueltan. Desgaitasun bisuala duen 72 urteko Francisekin modu desleialean jokatzeagatik. En février 2023. 2023ko otsailean bere onarpenik gabe 3 mugikorren kontratua egin zioten, berak telefonorik ez bazuen ere. Erabiltzerik ez zuen telebista zerbitzua ere bai, eta horrela, hasierako faktura 59,89 eurotik 2024 hastapenean ia 70 eurora igo zen. 2024 s'est passé à 67,99 €. Uhartu zenerako fakturak ikusterik ez baidu, 750 euro gehiago ordainduak zituen jada. Ohiko bideak erabiliz konpontzen saiatu badira ere aldaren laguntzarekin, kontratuak bertan bera uztea lortu dute, baina ez egoera guztiz konpontzea, eta beraz Horretorri gira unat, hitzordu bat eskatzeko, batik engaiamendu bat dirua itzulia izan dadin, eta bestalde ukan dezagun zuzenean hitz egituko norbait edo pertsona bat, arduradun bat, beste arazo guzti horiek konpontzeko. Ia 3 orduko okupazioaren ostean, azkenean aldako ordezkariek lortu dute hala ere konpromisoa, eta okupazioa bertan bera uztea erabaki dute. Francine va être remboursée d'ici la fin de l'année. Francisek urte bukaera baino lehenago dirua berreskuratuko duelako eta fakturak braille hizkuntzan eta numerikoan jasotzeko moduan egongo direlako. Hala ere ohartarazi dute zaintzen egongo direla, kasua guztiz konpontzen den arte eta halako gehiago gertatu ez daitezen. Koordinazion Rural edo baserriguneko koordinazioa sindikatua Baionako merkataritza eta industria ganberan izan da gaur, joan den asteko ekintzaren ostean bertako buruekin biltzeko. On s'est pas du tout trompé de cible. Batetik gure ekintzarekin jogumaz ez ginela tronpatu esateko etorri gara. Que les importations aujourd'hui pour nous hors Europe. Bestetik, Europaz kanpoko jakien importazioak bukatu direla. On viendra bloquer le port. Eta egin ezean, lehen gaiak iristen diren portuak blokatuko dituztela. Andre Garreta, ganberako burua, sindikalisten delegazio batekin bildu da ordu erdi inguru iraunduen bilera batean. Moi je comprends tout à fait. Eta beren arazoa ulertu arren. Bon, nous on peut pas répondre, c'est pas nous qui faisons l'import. Importazio eta esportazioak ez daudela beren esku eta ezin dutela hori moztu esan diete. C'est pas nous. Eta erabaki politikoak ere hautetxien esku daudela. Faut travailler en proximité, consommer en proximité. Eta ekonomia zirkular eta gertukoaren aldekoak direla. Jomugaz tronpatu direla berretsi die sindikalistei eta hauek borrokan jarraituko dutela berretsi dute. Gaualdi berezi eskaini du Fermin Muguruzak bart Biarritzeko Atabalaretoan. 40 urteko musika ibilbidea ospatzeko biraren lehen kontzertua. Omenaldi kontzertu batekin hasi du bira Ferminek, Inigo anaiak 60 urte beteko lituzkeen egunean, Inigoren disipuluekin oholtza gainean. Pentsatu genuen Inigo bazeuzkan ikasle asko, bera gitarra jole irakaslea zelako, orduan esan genuen nahi baduzu zuek prestatzen dugu zerbait eta kortatu, negu gorriak, Joserri hau, Irulaike, Lurra, bueno, hori, talde guztiek ez, eta talde guztiek horietako kantuak nahaztuta, eta hori oso polita da, ez nola baita ere belaunaldiren transmisioa. Eta emozioz beteriko ikuskizun honen ostean, igo da holtzara Fermin Muguruza.
Kontzertu bakoitza erabat ezberdina izanen da. 40 urte hauetako musika ibilbidearen errepasoa eginen du eta disko guztiak izanen dira presente. Leitrak eta hola, hasi nintzen apirilaren 20an, eta egia da batzuk nena mala urte pilo bat egin gabe. Baina ensaiatzen egon naiz asko, eta gero ja, dena barneratzen dituzu. Baina, bueno, da lan luzea, ez? Da, hilabete guzti hauetan lanean egon garela denok, prestatzeko bai kantuak, nik ikasteko letrak, koruak, baita ere indarra hundi esango dutela, bandan eramango duelako lide, leno Elier taldean zegoena, horren dago Bele taldearekin, eramatu duen Mata, emakume bat Bartzelonatik, ibiltzen dena sound systemetan eta hola beti abesten, eta ero Solano baita ere, zabi Solano tinitxarekin, baina berak ere bai koroak egiten dizkit, orduan, ni nago ahots nagusi bezala, baina gero beste hiruak daude baita ere bultzatzen, ez? Beraz, jendeak izango du kriston aukera baita ere abesteko gurekin batera. Orduan bai, denok ikasi behar izan ditugula, letra guztiak. 800 lagunen aitzinean kontzertu intimoagoa izan da lehena Biarritzeko Atabalen, eta jarraian dator, Bilboko Miribilako ekitaldi bikoitza 16.000 lagun, eta nazioarteko bira erraldoia, 26 kontzertu Europa, Asia eta Ameriketan. Sekulagoa da ez edo Parisen edo Bordalen, toki bakoitzera eramango ditugu beste konbidatu batzu, euskal taldeak, adibidez, Bordalen, egongo dira Setkin taldea, direna Baionako punk feminista talde bat, emakume osaturekoa, gero Parisera tordea eramango dugu Merina Gris, Donostiako talde bat euskalduna baita ere, Galiziara, Santiago de Compostela eramango dugu Nakar, dela beste talde bat euskalduna, joango gara Bartzelonara Palau Sant Jordin etor joko dugu Gaiurekin, dela nire betiko bateri jolean egu horriak ekin egon zena, BAP taldean, eta horren saiatzen ari baitare, zenbait tokitara eramaten euskal taldeak. Madrilen ordea, Madrilen egongo da Madrileko talde bat, izena daukana Tremenda Jauria, dira baitare reggaeton, merengue, feminista, etorri iruditzen zaitu oso interesgarria horiek bai horregotea, oso lagunak dira, oso militanteak, engaiatuak, torun Madrilen egingo dugu akelarre antifascista. Beraz, toki bakoitzean dago zerbait oso berezia egingo duena, ez? Bizitzen ari garen egoera, benetan katastrofikoa, ez dut esango, baina bai dela oso itxusia, ez? Eta horregatik ere, nik uste dut zenbait jende hartu duela bira hau ilusio berezi batekin, ez? Nolabait behar delako berpistea, berriz ere bai arrazakeraren kontrako mugimendua, fasismoaren kontrakoa, goi-goian daukagula, ikusten ari gara Palestina sufritzen ari den holokaustoa esango nuke, ez? Orduan, ni saiatu izan naiz, eta saiatu naiz, baitare kontzertu guzti hauetan errebindikatzea, bizitza, Palestina presente egotea, nik betidanik egin izan ditudan kantuak arrazakeriaren kontrakoa, kolore bizia, hori dena egotea. Euskal Herrian, Biarritzen ez ezik, Bilbon, Donostian eta Iruñean gozatu ahal izanen dugu bere kontzertuekin. Bertan amaituko du bira urrian. 10 musikari holtza gainean 2 ordu terdiko errepertorioa. Ilusioz gainezka eta publikoari eskertuta, 11 urteren ostean, Muguruza FM 40. urteurrena abiatu daia da. Jende guztia, nik Donostin ikusiko zaitut, nik Bilbo, nik hartu dut Berlinerako, justu bidai bat egin behar nuena ni Londresera, eta hor ikusiko zaitut ilusio bat, nik neuk segulako ilusioa, banda osoare bai segulako ilusioa daukagu, denbora asko genen eramalako, jo gabe, 11 urte, girarik egin gabe, ez? Horun denak, badira musikari berri batzuk, baina beste batzuk dira betikoak binerekin egon direnak, azkeneko 25 urteetan, horiek ere bai ilusionatuta, baina jendeak ze ilusioarekin hartu duen, ze gogo, benetan zoragarria da. Ikusentzuleok, guk gaur Fermin Muguruzaren kontzertu honekin amaituko dugu gure saioa, bihar arte!